Orain bai, egunon. Problema teknikoak beti ematen dute, ez? Hora, puntu bat. Esan bezala eskerrik asko etortzeagatikan, gaur herri omenaldi erraldoi bat aurkeztera goaz, maite zaitut izena duen omenaldi bat. Hasiko naiz mailan gauden lau emakume hauek aurkezten, batetik Anela Baka, ikuskizunaren gidoilaria izango dana, lasartearra eta sortzaile handia, ez dut aurkeztu behar, ezagutzen duzu, Nere ondoan Agurtzanen Txaurraga, emanaldiaren zuzendari artistikoa izango dana, aurkezpen gutxi behar du, eskerrik asko. Eta Nerea Godoi eta ni, Amagoia Mujika, maite zaitut elkartearen izenean. Orduan, zer da maite zaitut elkartea galdetuko ez denek, orain esplikatuko ez pixka bat ze abenturan sartu gehan. Behin batean, maitatzen zekien herriari, maite zaitut esaten erakutsi zioten Birritx Porrotxe eta Mari Mototxe. Behin batean. Eta 2025an, 20 urte beteko dira abesti hori sortu zutenetik, ez? Eta bain esango ze 20 urte, bai, 20 urte pasatu dira. Eta, aspalditikan genbiltzan, paiazoen inguruan moitu gehan herritar talde bat adin desberdinetakoak eta alor desberdinetakoak pentsatzen, igual merezi zutela paiazoek zerbait egitea, ez? Beraiek esatute eman eta jaso dinamika dela importantea, eta beraiek asko eman digute eta gure zalantza zen, ea jasote duten merezi zutena paiazoek. Orduan, idea txiki hortatikan hasi ginen eta onditu zaigu ikaragarri. Baina, aurkeztera goazena da, 2025ko maiatzaren 3an festa erraldoi bat egingo dugu Barakaldoko Beken, 14.000 pertsonantzako tokia izango da, eta festa horren helburua izango da guk paiazoen maite zaitut ozen esatea. Esku askotara jositako ikuskizun unkigarri eta divertigarri bat izatea da asmoa, denok barruan daukagun aur hori kanporateatzea, sudur gorria jaztea, eta paiazoen unibertso magikora jauzi egitea beldurri gabe, hori da pixka bat asmoa. Hau da, paiazoi egingo diegun herri omenaldi bat, maite zaitut potolo bat. Ez da beraien ikuskizun bat izango, beraiek han egongo dira, baina beste omenduen tokian. Ez da paiazoen emanaldi bat, baizik eta herriak paiazoi eman nahi dien eskertza, herri momentu bat esaten dugu guk izan nahi duela. Orduan kontua da, pixka bat, nahi dugula jakinarazi edo gogorarazi, herri honentzako ze privilegioa dan horrelako paiazoak izatea. 37 urte darramate, 1987an sortu ziren hemen Lasarten, horregatik egin dugu hemen prentsaurreko bat, ez da kasualidadea Lasarten sortu izana, 1987an, egoera soziolinguistiko jakin batean eta helburu jakin batekin, ez? Eta, 37 urteetan, pentsa zenbat belaunaldiri utzi dieten arrastoa paiazoek eta zenbat gauza erakutsi dizkiguten. Maite zaitut esateaz aparte, beste gauza asko erakutsi digute. Jendarte oso bat eraikitzeko oinarri eta zimenduak jarri dituzte, euskarara etorri direnak besozabalik hartu dituzte, euskara eraman dute alik eta goren, pertsonak lehenetsi dituzte beti, eta aniztasunaren bandera guztiak aizatu dituzte oso harro, ez? Eta gero nik beti esatet bere poz eta min bizitzari kantatzeko ausardia izan dutela. Gauza politak bai, baina politak ez direnak ere, alik eta modu politenean bizitzen erakutsi digute, ez? Zagit, minbiziari kantatzen ausartzen den paiazo talde bat munduan, beste bat baote dago nezakit, guk badaukagu. Pixka bat, pentsatzen dut, ezin dut hemen errepasatu 37 urtetako bidea, baina arrazoiak sobran daudela paiazoi herri omenaldi bat egiteko. Eta hori da pixka bat gaur hemen aurkeztera gatozena, ez? Hortarako zuen laguntza ere beharko dugu segurazki. Eta guk pentsatzen dugu Birritx Porrotxe eta Mari Mototxek nolabaiteko arrastoa utzi dien euskal herritar guztiek tokia izan dezaketela Beken eta ondo pasatzeko aukera izango dutela Beken, ez? Orduan deialdia da euskal herritar guztientzat, haurrak, gazteak, helduak, zaharrak, familiak,
norbanakoak, bikoteak, hirukoteak, laguntaldeak, lankideak, ikaskideak, bizilagunak. Maite zaitut abestu edo dantzatu duten guztiak. Maite zaitut, behien 250 abestitik gora dituzte, paiazoek urte hauetan. Da, seguro, denok dautakigula baten bat eta hor barruan daukagula, ez? Orduan, izango da, herri omenaldi bat, ikuskizun festa erraldoi bat, Beken maiatzaren 3an, eta bide lagun izango ditugu musikariak, abeslariak, dantzariak, antzerkigileak, arte plastikoko sortzaileak, bertsolariak, eta bestelako disiplina anitzetako artistak, ez? Eta pixkat asmoa da, paiazoek sortutako abesti horien inguruan eta sortutako atmosfera horren inguruan arratsalde pasa eder bat egitea, ez? Ez dira faltak orain arte behien bide lagun izan diren elkarteak, norbanakoak, herria, guk herria egotea nahi dugu, eta horretan segurazki agurtzanek eta hanek ahalegin handia egingo dute. Eta emozioz eta onkiduraz eta pozik bizitza ospatzeko festa bat izango da, ez? Nik askotan esaten dut, paiazoen abesti bat entzutezunean, 4 minutu horietan momentu baten sinisten dezula mundua hobea izan daitekela. Baina lortzen dugu hori, arratsalde pasa oso batera pasatzea eta atmosfera hori sortzea.